gizonegia zalea, gezurtia eta tximua. Gizon bik irte zuten elkarrekin lurra eta herriak ikustera. Bata zen egia zalea eta bestea gezurti hutsa. Zebiltzan heldu ziren tximuak zeuden baso batera. Tximu nagusi edo besteen buru bezala zenak esan zien beste tximu menpekoei. Ara non dakudazan gizon bi. Zoazte eta esan iezaiezue datozela nire aurrera. Egin zuten mandatua tximu batzuek eta eraman zituzten gizon haiek tximu nagusiaren aurrera. Heldu orduko horiek eseri zen bera auki eder batean. Ipini zituen albo bietatik beste tximu guztiak. Ematen ziola bakoitzari zegokion tokia. Galdetu zion tximu nagusiak gizon bi haietatik bati. Eta hau zen gezurtia. Zer diote nigatik gizonek? Erantzun zion. Deritzat, zu zarela errege handi bat, zure inguru eta aldamenetan daudenok direla. Batzuk jaun handiak eta besteak soldadu agintarien artekoak. Gezurra bazerion ere, jaso zuelako hitz labainekin erregetzeeraino. Erregeren izena aditu nahi zuen tximu nagusiak diotsa. Esan duzulako egia, emango zaizu sari eder bat.